Esan bezala Jaime Agirre dugu gaur gurekin, Nafarroako Erremonte Fundazioko zuzendaria. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Ongi, oso pozik gurekin izateagatik. Gu ere. Asteburu hau izan da potentea zuentzat edo? Bueno, bai, izan da txapelketako finala, eta finalak beti nahiko potente dire telebistarekin, eta oso konten. Oso ongi ateri zen, jende asko torri zen frontoiera, eta gu konten, eta zalek ere bai nahiko konten ateri ziren frontoiatik. Elizondon egin zenuten, ez? Bai, Elizondon, aurten finala egin genuen Elizondon. Azkeneko 7 urteetan beti antolatzen genuen Zubirin, aurten aldatu dugu pixo bat, Baztan aldera eramateko finalera, eta oso ongi ateri da, así que datorren urterako ikusiko dugu aber nun egiten dugu finala. Eta jende asko hurbildu zen ikustera? Bai, jende asko. Alderdi batetik genuken bai promozioko finala eta bai lehenengo mailako finalean lau erremontista Donestebekoak, eta orduan Maldarrekatik jende asko hurbildu zen, eta gero Baztango herritiken ere bai nahiko jende etorri zen bai. Eta azkenean nork irabazi zuen? Azkenean promozioko mailan irabazi zuten begiratu behar du papera, Aldabe eta Saldias, Aldabe Lekunberrikoa eta Saldias Oizkoa, Donestebeko herri batetik, ondoan dagona, eta lehenengo mailan Utergat Ezteberi bigarrena eta Etxeberria hirugarrena irabazi zuten. Eta pozik ez, suposatzen dut? Bai, beraiek oso konten, eta bai promozioko mailan eta baita ere lehenengo mailan Donestebeko erremontista batekin. Eta, nik uste dut, beraiek oso konten, hango jendea ere bai, eta, zale guztiak ere bai, zeren, bi partida politak ateri ziren, nahiko borrokatuak, eta, nik uste dut, dena nahiko ongi ateri zen. Eta horretaz gain, partiduak, sarrera ez, kobratzen zenuten, baina... Kobratu, sarrera bezala ez ziren, baizik guk egiten dugu torneo osoa Adanoren alde. Orduan, kobratzen dugu sarrera doaintza bat. 5 euro bakarrik, 18 urtetik goti ordaintzen zuten 5 euro, eta dirua lortu genuen dena izango da Adanorerako. Eta erremontearen afizioa badago Nafarroan? Bai, hombre, ez badago afiziorik hemen, eta gehienez gainere hor Maldarrekan eta Baztanen, ez? Orain momentu honetan baditugu beste 2 eskola, bai Agoitzan eta baita ere Lekunberrin, eta nik uste dut gero eta gehiago ikusten dugu bai herrietan eta baita ere mutikuak interes gehiago erremonterako, ez? Eta, guk oso konten gaude, eta gainera aurten pentsatu genuen ere bai finala Elizondora eramatea, zeren han badago beste modalitate bat laxoa, eta laxoatik ateri dire erremontista mordoska bat, ez? Orduan pentsatzen genuen ara eramatea aber nola responditzen zuten jendea, eta oso ongi, jende asko joan zen frontoiera, eta denok konten. Eta uste duzu modalitate hau ezaguna dela? Gero eta gehiago, guk ari garaia atetzen bai hemendiken, guk antolatzen dugu, gure ekitaldia antolatzen dugu bai hemen Nafarroan eta baita ere Gipuzkoan. Joan dela 3 urte, hasi ginen ere bai zirkuito internazional bat antolatzen, eta zirkuito horrekin ateratzen gara estatuko hiri oso importante, bai Madrilera, Barcelonara, Zaragozara, gero Euskal Herriara, toki guztietara, joan gara Donostira, Gasteizera, Bilbora, eta aurten ere sartu ditugu 2 ekitaldi iparralden, Hendaia eta Baionan. Eta erantzun ona, positiboa? Bai, oso ona. Bai, iparralde normalmente pilotako ekitaldi bat antolatzen baduzu jende asko etortzen da. Eta Madrid edo Bartzelonan adibidez? Madrid eta Bartzelona eta holako hiri handietan beti badago hemengo jendea joana aspalditik ara bizitzera, eta jende hura ez daukate posibilitate asko pilota hola zuzenean ikusteko, ez? Orduan antolatzen baduzu zerbait holako hirietan etortzen da jende asko ere bai. Bai.
Eta jolasten den jendea, esan duzu, Nafarroan zenbat eskola daude, erremonte eskola? Momentu honetan baditugu 4 eskola, Donesteben bat, Lekunberrin beste bat, Agoitzan beste bat, eta hemen Atarrabia eta Burlatan beste bat. Eta jende asko? Bueno, mutikoak gero eta gehiago, hala ere momentu honetan oso zaila da, zeren, badakizu, bai, futbol, basket, olako kiroletan, hori eramaten dute jende asko, eta pilotan, eskupilotan, ja nik uste dut nahiko mutikoak ibiltzen dire ikasten taula, eta remonte, gero eta gehiago. Guk hasi ginen proiektu honekin, eskolekin joan dela 10 urte horrela, eta bai, momentu honetan badire 12 remontista profesionala gure eskolatik aterita, así que, nahiko ongi. Eta geroz eta gehiago animatzen dira aurrak? Bai, hori saiatzen gara ez, baina, bai, nik uste dut urtetik urtero gero eta gehiago, bai. Eta nola uste duzu bultzatu daitekela hau gehiago? Bueno, nire ustez beharko genuen laguntza pixko gehiago pilotako klubaren aldetiken, ez? Klubak beti bulkatzen dute eskupilota, eta behar dugu laguntza pixko bat horrein gain, ez? Erremonteare bai pixko bulkatzeko, ez? Eta, nik uste dut hemendik aurrera ikusten dute erremontea oso ezaguna izan behar da, edo gehiago, behinpin, eta hori lagunduko digu pixko bat laguntza hori izateko. Eta ze desberdintasun badu erremontearen modalitateak? Edo zerk egiten du berezi? Ze desberdintasun, ez dakit oso desberdina da esku pilota konparatuz edo palaz konparatu, bino nik uste dut adibidez oso azkarra da, oso espektakularra, peloteo asko ikusten da, azken finean oso polita ikusteko. Normalmente oso polita da jolastiko, bino guk saiatu beharko dugu jendea etortzen diren frontoiera ongi pasatzea eta hola, ateri goguarekin bueltatzeko berri zen, ez? Orduan, nik uste dut erremontea oso espektakularra da, oso polita ikusteko, oso azkarra, eta nik uste dut jendea etortzen diren aldi batez frontoiera beti errepikatzen dute. Eta, Eta jokoa ulertzea erresa dela? Bai, oso erresa da. Jokoa ulertzea da eskupilota bezala. Badaukazu falta, pasa, eta ez asko gehiago. Gero gainere hemen adibidez zesta punta igual zailoko dela, zeren hartzen duzu pilota gero ematen duzu paso pare bat edo botatzen duzu pilota. Orduan, han, segun zenbat paso ematen duzu horrela, igual falta izanen da, bino erremontean jotzen duzu pilota. Itzen duzu jo eta erremontatu, dena batera. Tekniko aldetiken, igual pixko komplikatukoa da, bino gero zaleek ezagutzeko eta jakiteko nola den oso erraza da. Eta norbaitek hasi nahiko balu horrela probatzen? Zer, beharko luke erosi... Edozein eskoletan, eta edozein adinarekin ere. Hemen badaukagu horreldi bat, han agertzen da gure telefonoa, gure kontaktuak, eta edozein nahi baduz probatu, deitzen digu, eta esaten digu, zure ondoan badago eskola bat hor edo hor, eta listo. Gure proiektuan badaukagu babesle batzuk eta bere laguntzarekin normalmente eskolak doainik dire. Mutikoak ez dute ordaindu behar jauz ere sartzeko, ez? Eta hori ere laguntzen digu gero eta gehiago mutikoak izateko. Eta gustatuko litzaizueke eskola gehiago? Hombre, claro, baietz, hori da gure helburua, ez, eta hortan gaude. Horregatik erraten dizut, behar dugu pilota klubaren laguntza pixko bat, klub horretan erremonteko sekzio bat sortzeko, eta, karo, baldin bagenuen adibidez beste 3 edo 4 kluba. Gurekin oso erraza izango zen hori beste 3 edo 4 eskola martxan jarri. Hau, jokalariak badaude hemen, eta, Nafarroan esan nahi dut, eta Gipuzkoan. Bai, momentu enten bai. Bakarrik. Bakarrik.
Eta horrela izan da beti edo? Beti izan da horrela, eta bueno, guk gure proiektuarekin hasi gara antolatzen pixko bat erremontea afizionatuko mailan, lehenago ez zen bat ere afizionatuko mailan, bakarrik erremontea bakarrik zagon profesional bezala, ez? Orduan, beti izan da horrela, lehengo enpresa bazaukan eskola, ez ziren eskola, bai Galarreta eta bai Euskaloko frontoian izaten zuten bi remontistak mutiko batzuekin saiatzeko eta hortik zuzen atetzen ziren profesionaleko mailara. Eta guk saiatzen ari gara hartzeko mutikoak, gaztegoak ikasteko, gero ari gara ere bai bulkatzen pixko bat afizionatuko mailan, kompetizio pixko bat, jolasteko bai beraien artin, bai Gipuzkoako eta bai Nafarrokok, eta gero onenak edo maila ona harrapatzen duten atertzen direia profesional mailara. Denaen mundu txikia da, ez? Bai, hala ere nahiko txikia da, guk hori nahi dugu zabaldo pixko bat mundu hori. Eta ez dizue beldurrik ematen igual, ez dakit, etorkizunari begira, hain gutxi izan da, ez? Ez baduzu babesik lortzen? Ez, aldrebez da, porque lehenago hasi ginenean ez zen jauz ere afizionatuko mailan, eta momentu honetan baditugu 4 eskola, eta mutiko gero eta gehiago etortzen dire gure eskolatara, logazake, hau ez da izanen futbol bezala, basket bezala, kriston jende gure eskoletan saiatzen, ez? Bina, pixkanaka lortzen badugu mutiko gehiago etortzea, joanen gara pixka da ditzinera. Eta badago neskarik, jolasten duen neskarik? Ez, orain arte ez. Hori nahiko zaila izaten da, zeren, zesta hori, igual, haundia edo pisu gehiena izanen du beraientzat, baina, saiatu barko dugu zeo zer antolatu neskari bai sartzeko gure proiektuan, eta hortan gaude. Lortzen badugu zesta pixko txikigua egin, orduan segurazki zeo zer egin dugu neskarekin. Eta orain, etorkizunera begira, ze proiektu edo, ze txapelketa dituzue? Aurten iaia bukatu dugu txapelketak. Seguru aski Gabonetako torneo bat antolatuko dugu, banakakoa, beti bezala. Eta, momentu ondan hemendik 15 segundara horrela hasiko gara berriz zen eskolarekin. Eskolekin, donestekoa, dena bezala hasten dire urriaren erdian hola. Eta txapelketa gutxi, hori Gabonetakoa eta akabo. Beraz, horien saiatu jendea eskoletara erakartzen, ez? Bai, holako txapelketekin ere bai, azkeneko final horretan adibidez eman zuten telebista eta jende asko kusten du telebistan hori, eta hori beti laguntzen digu pixko bat, igual, motiko bat nik aurten oraindik ez dakit zein behar dut, eta kusten badute telebistan holako finala on bat oso polita, igualan ematzen dire sartzeko gure eskoletara. Ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi duzun, edo... Ez, eskertu zue gonbidapenengatik, unatortzea erremontearen gain hitz egiteko pixo bat, eta gonbidatu jende guztiari gure txapelketera etortzea, ikusteko zer den erremontea, eta bai mutikoei ere bai, ikusteko zer den erremontea, ez badaukate momentu honetan zerbait berezia beraientzat kilola pixko bat egiteko, etortzeko gure eskola batera ikusteko zer den, eta gustatzen bazaie, han egongo zate denbora nahi dutena. Primeran, mila esker, zuri etortzeagatik, zuei, eta ezagutzera emateagatik, kirola. Eskerrik asko zuei, eta hurrengo arte.